But it's funny, it's like I'm coming back in Yeah, I'm coming back. Tomorrow? Saturday? Where are we going to go into the studio? Yeah. Next time I come back, I'm going to be super tired. Egunon, sail ofizialeko enemi filma ikusi berri dugu, eta orain hasiera emango diogu prentxaurrekoari. Buenos días, hemos visto la... Egunon, atal ofizialeko filma ikusi dugu, enemi eta prentxaurrekoari emango diogu hasiera. Horretarako ditugu gurekin, ba, zuzendaria, Denis Villeneuve, baita ere Saragadon, antzezlea, baita ere guionista Javier Bullon, eta Nick Fitzman, eta Miguel Angel Faura ekoizleak, eta desiatzen daude. Lehen galderari erantzuteko mentxe dago, lehenengo hilaran. Lehenengo galdera, mesedez. Eta txandak hartuko ditut. No question. Nahi duen entzat. Lehenengo galdera. Bai, kaixo egunon. Galdetu nahi nioke zuzendariari. Bueno, bi galdera uzten badidazue. Lehenengoa da, bueno, bigarrenare bai. Lehenengo galdera da, ba, bueno, beste bikoitzori, persona bikoitzori. Zergatik uste duzu beti hainbeste joko ematen dugu duela literaturan eta zineman. Eta bigarrena, zita bat egiten da hasieran, hau da, kaosa, oraindik ez da dezifratu. Uste duzu filman gertatzen den egoera bat bakarrik kaosara eraman dezakela? le thème du double, c'est un genre littéraire en soi. Bikoitzaren doblearen gaia genero bat da berez. Hau da, zinemaren ikuspegitik hitz egin da, esango nuke, bikoitzaren gaia oso presente dagoela zineman, baita ere filma egiteko orduan ere. Hau da, antzezlea proiektuan, berosotasunean, antzezlea da pertsonaia sortzen duena kameraren aurrean. Hau da, oso presente dago zinema egiteko arte horretan. Beti ere inkontzientearekin lotuta dagoen gaia da. Eta publiko baten aurrean filma bat aurkezteko, areto batean, benetan iruditzen zait aurten hainbat film daudela gaia ukitzen dutenak, bestearen bikoitz horren gaia ukitzen dutenak. Hainbat film egin dira aurten eta gai berari buruz, koinzidentzia bat izango da, baina bai da erabiltzen den gaia. Hau da, bikoiztasun hori, dualtasun hori oso presente dagoen gaia da. Uste dut zinemak uzten digula, nola bait, batez ere, bueno, niretzat zinema bada bitarteko bat, niri uzten didana edo laguntzen uzten diguna gure beldurrak aztertzen eta arakatzen, eta ikusle gisa, arakatu egin dezakegu ze izu, ze beldur eragiten digun, ze eragiten digun bikoitzaren nozio horrek, hori da monstruo bat presente dagoena, nola baiteko ispilu bada. Ideia hori, benetan oso inspiragarria da, eta joko handia ematen du arte lan bat sortzeko. Ibil gailo edo tresna egoki bada hainbat gai lantzeko. Se aprecia en su película. Zure filman oso ritmo kezkagarria dago, eta niri gogorakarri dit, ba, David Lynchen ekosa. Kontuan izan zenuen, edo Isabella Rossellini omenaldi bat da, David Lynchen egiten diozun omenaldi bat ote den. Barkatu ez nengoen entzuten, orandik jet lagean nago. Bai, bueno, filmak badu nolabaiteko giro kezkagarria, nik David Lynchen oihartzuna ikusi dut egia ote da, eta ea Isabella Rossellini horregotea, ba, omenaldi zehat bada. Berare egiten diozun, omenaldi bat den. Film bat egiten duzunean,
2000 mairun adibidez, ba, oso ez zaila da pelikula virgin bat egitea, guztiz berria egitea. Egia esan, ba, bueno, hor inspirazio asko daude, ba, David Lynch baita ere, nik lurralde hori erakatu dut, bai, egia da. Baina benetan maisu bikainak daude, lan egin dutenak, nik, bueno, humiltasun handiarekin egin dut, baita ere errespetu handia diete pertsona hauei, maisu handia, nolabaiteko keinu bat egin diete maisu hoiei. Zuzi perske jui amore den. Ez dakit beraretaz maite minduta nagoen, edo ez? Queria preguntarle por... sus dos películas. Bi film egin dituzu dagoeneko, nola egin lortu duzu aldi berean egitea bi film, Enemy eta Prisoner filma. Oso film luzea da, oso exigentea da. Nola lortu duzu bi filmak aldi berean egitea? Zergatik egin dituzu aldi berean? Zergatik agertzen dira bi film hauek aldi berean nazioarteko merkatuan? Bueno, egia esan istripu zorioneko bada, niretzat. Bi proiektuak aldi berean egin ditut, eta bi proiektuak izan dira finantzatuta. Eta aste beteko aldea bakarrik egonda bat eta bestearen artean. Beraz, nik enuen proiekturik eta bapatean arketu nintzen, ba, bueno, bi film nituela eskuartean aldi berean. Eta lortu nuen egitea, ze Fetchmanen ekoizlearen laguna, laguna nuen eta lagundu zidan Ipar Ameriketako estudio konbentzitzen. Niretzat funtsezkoa zen Enemy egitea Prisoners baino lehenago. Hau da, pelikula asko zera ambiziosoagoa da, proiektua handiagoa zelako. Beraz, nahi nuen film bat egin, egin behar nuen bien artean, lehendabizi ingelesez, eta batez ere film bat nolabait jokoa aztertu alizateko, eta inoiz egin ez nuen modu batean egiteko, lan egiteko. Eta Prisoners egin alizan dut, Enemy lehenago egin dudalako, hain zuzen ere. Horregatik nolabait ardatz bada. Bueno, istripuia prestatutako bat dela esan ezake. Asmoa zen film personalago bat egitea. Eta... j'avais très peur du système américain. Ni babeldur handia nion amerikar sistemari, egia esan. Amerikar zinema gintzari, nik nahi nun Hollywooden film batekin, baina beldur ematen zian, egia esan, Hollywooden egitea. Ze kendu kontrola handia, kendu egiten dizutelako hango estudioetan, eta oso zaila delako film hurbileko bat egitea lagunekin bakarrik, baina Hollywoodekin, noski, beraiek kontrola handia dute produktuaren gainean. Hola, Denis. Kaixo, Denis. Nire galdera pixka bat hortik doa, lehenik eta bien, bueno, zorionak filmagatik, ze hasieran pixka bat lekuzkan pautzen hau, baina gero pentsatuzkoan ala bakeiago gustatu zait, eta egia esan film komplexua da, nik uste dut ondo ulertu baldin badut behintzat bere gaia da psikoanalizia, hau da Jose Saramagoren obra bezala. Eta hemen kuestioa da, ea, ze motivazio izan duzun zuk film mota hau egiteko. Azken batean sektore txiki batentzat da, ez da hain komertziala, Prisoners bezala. Eta oso ideia komplexuak ditu, lehen aipatu ditu danak, nia bestea, armierma handia, ama kontzeptu horiek guztiak biltzen dituelako. C'est un film qui lie à l'exploration thérapeutique. C'est ce cela. Pour moi, ça prend ses racines dans. C'est comme ça que je me suis approprié l'œuvre de Saramago, c'est-à-dire son livre. C'est dans cet esprit-là que je l'ai approché. Et ta spiritu horrekin hain zuzen ere.
excusez-moi, je suis un peu jet lag ce matin. Nik, bueno, jet lag pixka bat du gar goizean, eta berbada nire erantzunak ez dira oso argiak, barkamen askatuko dizuet horrengatik, jet laga dudalako. Bigarren zati bat zegoen galderan, ez? Bai. Oh. A propos, j'ai fait un court-métrage il y a quelques années, j'ai arrêté de faire du cinéma. Nik labur metrai batekin nuen duela urte batzuk, zinema egiteari utzi nion duela denboraldi bat, eta labur metrai batekin nuen, Next Floor izena zuen, eta askatasun osoarekin egin nuen, inoreko presiorik gabe egin nuen. Eta publikoari dagokionez behintzat, zinema beti komunikazio ekintza bada eta adierazpen ekintza bada. Eta hemen asmoa, nire asmoa zen zinema libre bat egitea eta gero gainea, bueno, finantza limitazioa dukita, baina takila kontuen zikutzea bazora garri zango litzateke. Baina labur metrai horren ondoren esan nuen, bueno, saiatuko naiz nire filmo guztiak eta espiritu berarekin egiten eta Prisoners beste espiritu batekin nuen argi dago. Baina nik behar nuen premia hori, premia handi hori nuen, film bat egin nahi nuen, eta film horrekin behar bada inorkez luke egingo. Enemi danik egin dudan film bat gogo handiarekin, poza handiarekin, plazer handiarekin egin dut, eta zinemarekiko maitasun handiarekin. Film hori sekretua da, eta hain zuzen ere prozesu ametxe, prozesu baten parte da. Hau da, ni han ametxetan egon izan manetze bezala, esna. Eta filma niretzat, realizadore gisa, nik horrela sentitzen dut. Filma egin dut, askatasun horrekin, eta niretzat hori zen importanteena, hau da, film hau egitean, eta ez bakarrik erakustea, badaken nire banatzaileak gorrotatu egingo nau dela esan dudalako hau, baina oso film pertsonala da, sekretua. Eta nik maitasun handia diot film honi, eta plazer handia diot, eta batez ere publikoaren partekatzeak ematen dide poza handia. Baina kontziente naiz, pertsona batzuik gustatu egingo zaiela filma, badakit nire aitari, nire gorroto egingo, gorrotatu egingo duela filma. Beraz, badakit filma, bueno, publiko jakin batentza dela, publiko murritz batentzatela eta horretaz konturatzen naiz. Baina ni zinemagile gisa funtsezko irutzen zaidan honelako film bat egitea. Eta uste dut etorkizunean mundu perfektu batean gustatuko litzaidake bi sisteman artean egotea, hau da, film intimoagoak egitea honelako bezalakoa eta beste bat, ba bueno, Prisoners bezalakoa, ba bueno, publiko zabalago batentzat. Baina uste dut sormenaren aldetik uste dut bikaina dela askatasuna izatea, ze zinema azken batean poesia ekintza da, arte ekintza da, poesia importantea da. Eta askotan nekatu egiten hau beti takilan pentsatzen egotea eta pixkat espiritu hortatekan atera behar da. Bueno, denista talde osoari. Bueno, berezik atentzioa eman dit, ze puestan estena izan duzun, eta nola elkarrezketatzen duen filmak beste arte batzuekin, erreferente bat izan da zuretzat, pesatzen dute Luz Butuazen lana, erreferente izan dela zuretzat. Sí. Luis Bourgeois. Bourgeois, eskultura egilea. Bai, armiarmaren ideia, baina, bueno, ez dugu armiarmaz gehiago hitz egingo, ez? I won't answer any question about spiders. Bueno, ez diot armiarmei buruzko galdera gehiago hori erantzungo. Baina, bai, nahi nuke, edo nik bai biletzen, ibilen nintzen, ikertzen, ibilen nintzen, zer nire zati importantena, zen hor inteligentzia bat egon bertzuela monstruosidade horren barruan. Inteligentzia adimen importantea, eta Luis Bourgeois zen eskultura horretan ikusi nuen inteligentziaren adierazpen bat, armiarma itxurako horretan. Eta bai, bai inspiratu nintzen Luis Bourgeois lan horretan. Lehen hilaran. Bai, Sarari galdetu nahi nioke. Sara, ulertu alduzu gidoia irakurri duzuenean, zeni benetan oso nahasita nago, beraz oso antzezle batentzat oso arraro izan behar du, zerbait horrelako zerbait egitea, ze iritzi duzu horri buruz.
Gidoia irakurri nuenean egia esan nahiko argi zegoen niretzat, hasieratikan nik uste dut ulertu nuela, baina gehien kezkatu ninduena berbada izan zen gidoiarekin batera bidali zientenean gutun bat ere idatzi zidan filmari buruz eta ze arrazoi zuen filma egiteko eta funtsean nik uste dut azalpen bat eman nahi zidala zuzendariak esan ez nola nahi zuen aztertu, arakatu gidoia eta nola nahi zuen identitatearen gai hau landu bestearen ideia hori nola landu nahi zuen zuzendariak eta benetan oso zintzo jokatu zuen irekin eta gutunean zuzendariak esan zuen zituela erantzun guztiak une horretan baina bueno, berak nahi zuela gonbidatu artistak etor zitezen eta berarekin kolaboratu zezaten eta bidaia bat egin genezan ikasteko gure buruari buruz eta besteari buruz eta uste dut hori oso berezia izan zela nirentzat eta nik horri erantzun egin nion eta sanon aia ma baina egin behar dut kosta egin behar dut filmau beraz benetan horrek eraman ninduen proiektua egitera eta noski gidoia beti da gidoia baina oro arnik normalean zuzendariengan bilatzen dudana da pertsonaiak atera paperetatik eta benetan espazioa ematen diotena kantzezleari bere pertsonaia sortzeko eta oso arraroa da aurkitzea pertsona hor dagoela horri aldetan eta askotan paperetan dago baina gero lanen azentzenean beste jende batekin dena aldatu egiten da beraz, bai, niretzat hauzia dokontua izan zen bueno, zen gertatzen zena aukera bat zela niretzat kolaboratzeko. Baina erantzi nahi dut, badirela film batzuk asko gustatu zaizkidala nire bizitzan eta film hoiek beti planteatu dituzte galdera gehiago erantzunak eman ordez. Eta hoiek dira niri lagundu didaten filmak nire bizitzan, adibidez 2000 bat espazioko odisea niretzat, nire kutxunetako bat da. Eta film hori argi dago zaila dela ulertzen, baina sensazio hori gustatzen zait. Ikusten nola irikitzen diren ateak eta nola ematen diguten esan nahi bat eta misterio bat ere. Misterio hori argitzea iruditzen zait, benetan oso interesgarria, zinema hori gustatu egiten zait. Eta horregatik nik umil saiatu naiz zen zuzen ere hori egiten. Saiatu naiz film bat egiten, ezaugarri horiekin, hau da, uste dut enemi berriz ere ikusi berdela behin eta berriz benetan ulertzeko bere esentzia zein den. Baina nire horrelako filmak gustatzen zaizkit. Zorionak filmengatik, nire galdera ekoizleentza da, hau da, zenbat denbora behar izan duzue filma egiteko, zein izan den hasierako genori eta era kontaktua izan duzuen Saramagorekin edo Pilar del Riorekin eta zein den izan den erantzuna filma ikusi ondoren. Nik film beste Saramagoren eleberri batean oinarritutako itxutasuna horren filma baten ekoiztzi nuen duela 5 urte. Eta garaia hartan itxutasuna egiten ari ziren itxutasunari buruz. Eta, denbora asko behar izan genuen gidoia martxan jartzeko, Saramago oso pertsona, triste zegoen ze ikusi nahi zuen filma, eta beraz, azkenean, blindness filma estrenatu genuenean kanen, zoritxarrez oso gaixo zegoen Saramago estrenura etortzeko. Eta, gu Lisboara joan ginen urrengo egunean, berari filma erakustea Saramagori. Eta pantaileratze pribatua izan genuen, eta berak negar egin zuen azkenean, eta izugarri gustatu zitzaion egin genuen filma itxutasuna. Eta urrengo egunean, maestro, zuk esan zuen, ez badiozu inori eskubileak emango filma ikusen duen, eta gustatu bazaizu, ez nahi entzateke lehenengoa izango nahi dudan eskubideak lortzeko zure obran, eta esan zidan, erzuk, zein nahi duzu, eta nahi dut, The Double, nahi dut, El Hombre Duplicado, eta horregatik,
kan ikusita, orduan hasi ginen berriro lanean, beraz, ondoren, Kaneko zinemaldian ere, denik baita ere, bere lehen, The First Floor, bere lehen filma erakutsi zuen urte hartan, Kan zinemaldian, eta lagunak izan gera aspalditik, eta beti elkarrekin lan izan dugu biok elkarrekin, eta bueno, beti eztabaidatu izan dugu zer, eta la, film honetan elkarrekin lan egin dugu, Javier ere etorri zen berak, gidoia idatzi zuelako beste filmaterako, eta bueno, iruditu zitzaidan, ba bueno, Javier egoki izango zela, eta horrela hasi ginen film hau egiten, bost bat urte behar izan ditugu, eta zoritxarrez, bueno, interesgarria da, ze nik, bueno, beti esaten nien, bueno, beti esan nien, maestrori, galdetu diezaiok egun nahi dugun guztia Saramagori, berak daki dena, nahi dugun guztia galdetu diezaiok egun, baina nahiko lotxati zeuden galdetzeko, eta gero azkenean, galdera mordoa presentu genituen Saramagorentzat, eta literalki esan, itzezit esan dezaket, guk bidali genien karta, baina urrengo gunean, hil egintzen Saramago berazetzun, inoiz ikusi, ez gidoia, ez galderak, baina badakit, pozik zegoela eskubideak ematzizkigulako. Zoritxarrez, bueno, Pilar del Riorekin ere, ez dago ondo, gauza berak gertatzen da, gaixori dago, eta atzo berarekin hitz egin genuen, eta zoritxarrez, bueno, hemen egon nahi zuen, baina ikusi du filma. Eskerrik asko. Bi galdera daude horratzean, kamareraren atzean. Bi galdera. Egunon, Venezuelatik nator, Sergio naiz, zuzendariari galdetu nahi dio, nola izan zen, antzezlearekin lan egitea, interpretazio bikoitzorretan, eta metafora zitzegin, armiarmaren metafora zitzegin, itzegingo digun, baina ea aipatuko digun, eskerrik asko. Armiarmarik ez, ez... les films comme réalisateur quand je fais un film c'est toujours ça répond toujours au film précédent cinéma guillien aizen aldetik filmak batek beti aurreko filmari erantzun egiten dio eta azken negin nuena pertsonai asko zituen lan handia zuen logistika aldetik eta benetan nahiko impresio tristea nuen, iruditzen zitzaidan ezin nuela, oenitzela iristen ideia argi bat ematera. Hau da, ez genuen denbora askorik, beraz, etzegoen denbora nahikorik harremanak ezartzeko antzezleekin. Hau da, etzen oso egoera, etzen egoera egokiena. Antzezleek egia esan, premia oso handia zuten harreman hori lantzeko, nerekiko harreman hori lantzeko behar hori zuten, hau da, ideiak trukatu nahi zuten, arteaz eta bizitzaz oroar, eta ezer den eszenan jartzea pertsonai berezi hau. Enemi niretzat, laborategi antzeko film bada Jake Gyllenhaalekin berarekin bildu nintzen askotan ideia izugarri gustatu zitzaion kontzeptu hori da laboratorioaren kontzeptu horrek izugarri erakarri zuen beraz aukera izan genuen improvisazio teknikak lantzeko baita ere nolabait aukera ugari irekitzeko film honetan hau dan omenaldi bat egin tendiote film honekin nire ekoizleari askatasun handia eman didalako film hau egiteko filmatzen ari ginen bitartean ez zeuen presiorik giroa lasaia zen laguna ginen erlajatuta lan egin genuen eta Jaken bikoiztasun horri dagokionez hau da pertsonaia bat sortzea ez bakarri gizakia, baizik eta bi gizaki pertsona berean nastuta. Beraz, berarekin egindako lana, azken batean, izan zen,
pertsonaiak elkar hurbiltzea. Antzezle bikaina da Jake niretzat, oso erraza zen beretzat bi pertsonai horiek sinestea, berdinak baina desberdinak aldi berean. Eta impresio ematen dizu bi pertsona izan daitezkela eta aldi berean pertsonaia bakarra. Beraz, hurbiltze prozesu hori, biak hurbiltzeko prozesu horretan asko lan egin dugu biok. Eta etengabe gogo eta egiten genuen, nire kamera nuen pertsonaia aldi bakoitzean, ba nola landu joko horretan, nola landu joko hori, bikoiztasunaren joko hori. Benetan asko gustatu zait esperientzia osoa. Uste dut gakoak filman daudela. Eta hor dugu poza alde batetik, eta egia esan irudi hoiekin lan egitea benetan atsegina izan da esperientzia osoa. Oinarrizko ideia badago irudien atzean, hau da ateak irekitzea, opzioak zabaltzea. Ez dakit egia esan nola erantzun. Nik zorionak eman nahi dizkiote zinemagileari, benetan historio bat, sinestezinak hasieratik konkistatu egiten du ikuslea. Eta arrazoi du, esan duen jendeak, eta berak ere arrazoi du, film hori ez dela bakarrik ikusten baizik eta baiteren galdera asko egiten dituela. Eta behin baino gehiagotan ikusi beharra dagoela, ze erantzunak ematen dira, ba bueno, ikuslek emantzekan erantzunak desberdinak zentezke bi galdera. Doble enemigo horretik etxai bikoitza aren aldaketa hori egiten duen planteamendua, norberaren etxai okerrena norbera dela, hori ote den ideia, eta benetan izenburu aldaketa horri erantzuten dion, eta nola ez duzun ezer esango armiarmari buruz, ba nik hor observazio egingo dut. Niri hasierako armiarma interesatzen zait, ez bukaerakoa, eta 2001-eko pista eman duzunez hasierako armiarma horrek baliokide duen 2001-eko monolitoa. My God, you should write our press notes. Irakurri berko, ikusi berko duzu Prisoners, Costa la Costa. Oi, oi, oi. Ez zitzaidan izenburua gustatzen, bueno, niretzat importantea zen. Distantzia bat egotea Saramagoren liburutik, ze obrak liburuan izugarri gustatu zitzaidan, baina aldi berean ezin izan nuen Saramago jaunarekin kontaktuan egon, eta Javier eta ni bakarrik egon ginenez, gidoia aurrera eramateko, Saramagorik gabe, ba niretzat importantea zen mundu guztiak ulertzea, hau egokitzapen bat dela, eta oso librean gainera. Guk askatasun handiak hartu ditugu, niretzat hori da modu bakarra egokitzapen bat egiteko. Lehen da bizi obra jabetu behar duzu, egin dezakezun akats guztiekin noski. Eta gero ondoren interpretazio bat egin behar duzu, beraz interpretazio hori librea da, ez da egokitzapen bat, liburuaren egokitzapen bat. Eta importantzia zen niretzat diferentzia egotea tituluan. Javier eta nik brainstorming asko egin dugu, titulu asko buruz hitz egin dugu, ideia zaparrada egin dugu askotan, eta azkenean Enemy izenburu honetaz maitemindu nintzen, ze baliteke oso pertsonala izatea, baina hemen kontua da subkontzientea hitz egitea, hau da ze inpaktua duen irakanak orainaldian. Eta filmak baitare hitz egiten dugu, nola beti ez dugula borondate askean gure erabakietan, zeinek erabakitzen ditu gauzak norberaren barruan. Eta niretzat, nire gaur egungo bizitzan, uste dut batzuetan, berbada, etxai batek hartzen dituela, hartzen dituen erabakiak, horregatik aldatu nuen izenburua, eta asko gustatzen zait. Eta armiar marin dagokionez, eta monolituari dagokionez, bueno, ez dakit zer esan. Ni, bueno, lausengu gisa hartuko dut. Baina apala izan beharra dago.
Egunon, ez dakit, galdetu nahi dizut, Alfred Hitchcockek antzeko film bat egin zuen, 45 minutu, Mr. Pelhamen kasu hori esan zuen, film hauetako, hauek zutela metraje askorik eman, gero paziente ardeen, gero elombre egin zuenean, emate, uste dut, tinieblas, uste dut zela izen burua. Orduan arrakasta izan zuen Roger Moorekin eta amaiera guztiz harrigarria. Nik galdetu nahi nizuke benetan inspiratu ote zaren horretan edo alderik ikusten duzun klasiko hauekin batez ere Alfred Hitchcocken lanarekin eskerrek asko. Egia da, film bat honetan, batzuetan, niri gustatzen zaite esatea, argazki zuzendariari esaten dio, bueno, egiten ari gara laburmetrai oso luzea. Niri gustatzen zitzaidan askatasun osoaren ideia izatea. Historio nahiko simplea, baina baita ere oso kompleksua dena aldi berean. Niretzat normala da filmak iraupen hau izatea. Niretzat ez da ere luzeegia filma. Hau da, askatasuna handia izan dut. Eta iraupen hau egiteko inspirazio hauekin bai, inspirazioak ugari dira. Baina, benetan gustatzen zait Hitchcock aipatu izana zen niretzat, bai bazegoela zerbait filmaren tentsioan egitura montatzeko orduan, eta baita ere hile horiak hautatzeko, hile horiak ez daude hor kasualitatez. I would come to set and Denis would say, bueno, Denik esaten zidan, bueno, zure hilea, hile horiagoa izan behar du, txuriagoa izan behar du, txuriagoa, askoz txuriagoa, ez dakit, benetan ja nire hilea oso motza da orain. Nire hilea inbestetan tintatu genuen hemen, bueno, frejitu egin zidaten hilea. Espero dut merezi izango zuela. Bazeuden une batzuk filman. Zeinetan basara, adibidez, ba nola zegoen jantzita, nola ze orrazkera zuen. Bazeuden une batzuk non omenaldi disimulatu bat egiten zitzaion asko gustatzen zitzaidan film bati. Film horietako batzuk ba oso atsegina da kodoiekin ondo pasatzea. Film hori joko badan iretzat esan dut jadanik. Uste dut ekintza ludiko bat dela. Film hau playful ludika izan da zinemaren kodeak erabilia izateko filma, adiskide talde batek egindako filma da. Hau dena sortu zen, adiskidetasunan oinarrituta filma hau egin dugu denok elkarrekin adiskide gisa eta kolaboratuz. Eta hori oso importantea zen, hau da, adiskidetasunaren ideia hori, hau da, zerbait sortu nahiak modu kolektiboan denok elkarrekin. Eta nik horrela lan egin nahi nuen. Hola, buenos días. Egunon, galdera bat maiaren zatoroar. Jakin nahi nuke ze motatako egungo zinema iruditzen zaizun interesgarriagoa zuzendariari. Eta gero ea partekatzen duzuen baieztapen hau da. Behar bada ikusentzunezko produktu original eta arriskutsuena, zinema baino gehiago ikusten dena dara telebistarako egiten diren sailak. Eskerrik asko. Moi j'aime tous les cinémas, c'est-à-dire que ça gustatzen zaizkit zinema genero guztia, mota guztiak. Niretzat benetan gustatzen zait filmak ikustea. Ikusi baino gehiago gozatu egiten dut genero guztiekin, ez dut horrinolako jerarkiarik edo lentasunik. Batzutan esertzen naiz ba lehiatilako arrakasta bat ikustera, eta beste batutan zerbait esperimentalagoa ikusten dut. Baina, bueno, niretza, telebista, bitarteko guztiz, desberdina da, bestelakoa da. Ez dut jarrera esnob bat telebistarekiko, baina gauza kontatzeko beste modu bat irutzen zain, telebista, ez zait benetan horren beste iristen.
konturatzen naiz, gidoigileen medioa dela, telesail oso ondo eginak daude, kalitate handikoak, noski. Baina ez zait iristen horre egiten dena. Niretzat, film luzea da adierazpenik osoena edo beteena. Ezin dut maite mindu. Oda, ezin dut maite mindu bi emakume zaldi berean. Ezin nire etxean ez daukat telebistarik adibidez. Bien, alguna pregunta más, por favor? Further questions, please? Galdera gehiago, mesedez. Okay, merci beaucoup. Thank you very much. Thank you. Merci, merci.